Bizitzen ari garen konfinamendu honek pertsona mota ezberdinak erakutsi dizkigu. Jarek 17 urte ditu, eta bai mugikorretik, bai sare sozial guztietatik aldendu da, haren abesti berria bideratzeko. Peio aldiz, 16 urteko gaztea du, eta ez dugu oso produktiboa. Egun osoa ematen baitu Netflix, YouTube, Pixar edo halako plataformetan denbora galtzen. Bueno, edo berak esaten duen bezala, editatzen. June du izena gure hurrengo biktimak. Produktiboa izaten saiatzen da. Ahalegina egiten du. Ohetik altzatzen delako behintzat. Baina ez du arrakasta handirik lortzen. Maili ere antzekoa dugu. Egun osoa ematen du ohean botata jan-daian. Pakete bat bukatu, beste bat hasi. Bat bukatu, beste bat hasi. Bere gelak txerritoki bat dirudi. Baina jan bakarrik egiten badu ere, kirola egiten amaitzen du beti. Bere gorputza fitnessago sentitzeko. Azkenik, Inge dugu azken biktima. Bere lagunek konfinamenduan duten arrakasta ikusita, etxean dituen instrumento denak batu eta musika ikasteari ekin dio. Orkesta bat egiteko haina instrumento dituenez, kitarrarekin hastea erabaki du. Ez doakio hain txarto.